Bueno, atzalde hon danoi. Ados, bai, itxin segunda bat, Bai. Bai, jazta, Dan. Bueno, atzalde hon danoi, ongitorriak berriz ere, osoko bilkura hasiko dugu, lehenengoko puntuarekin, 2008ko martxoaren 21ko bilkurari dagokion akta, eta 2008ko apirilaren 9ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. Aho batez. Bigarrena, hauteskundeetako hautesmaien zozketarako plenora bertaratzeagatik ordainketan buruzko proposamena. Udaleko osoko bilkurak 2023ko uztailaren 13an egindako bilkuran besteak beste erabaki zuen dedikaziorik aitortu ezaien zinegotziek udaleko organo kolegietuetako biletara joateagatik jaso beharreko ordainketa. Horrela, hauteskundeetako hautesmaikideen zozketako plenora bertaratzeagatik kalte ordainak ordaindu izanoi dira. Dena den ikusita pleno horren ezaugarriak 2024ko apirilaren 17an egindako bozeramaien batzarreko bileran ontzat jo zen plenoaren gai zerrendan sartzea pleno horretara bertaratzeagatik kalte ordainak ez ordaintzea. Horiek horrela, alkatetzak ondoko akordioa hartzea proposatzen dio udal plenoari. Lehenengoa, hauteskundeetako hautesmaikideen zozketako plenetara bertaratzeagatik kalte ordainik ez ordaintzea zinegotziei. Bigarren, erabaki hau Gipuzkoako aldizkari ofizialean zein udaletxeko iragarki taulan argitaratzea. Hitzartzerik? Ander, Garai? Atzalde ondanoi. Guk bozeramaile batzordean esan gaben moduan ados gaz eta alde bozkatuko dugu puntu honekin. Uste dugu gainera plenuak berak hartu biharreko erabaki bat zala, da orduan berriro berresten dut ondo ikusten dugula alde gazela eta horregaitzik alde bozkatuko dugu, baina aprobetxauta hause eta komentadoten moduan beste plenoren baten, eta inkluso bozeramaile batzorderen baten, guk uste dugu aukera egongo zala dietetan aurreko legealdian zauen moduan limite bat jartzeko, beste udalerri batzuk Eibarren kasua existitzen daue limite horiek, eta berriro mai gaineratzen dut gure aldetik proposamen hori itzeko aukera egongo zala. Eskerrik asko. Bozketara pasatzen gara. Ez du inork ez dago esan nahi, ados. Orduen bozkatzera pasatzen gara. Proposamenaren alde, hau batez onartzen da. 3. puntua, 2023ko aurrekontuaren likidazioaren berri ematea. Berri ematea danez, urrengo puntua 4. 2023ko aurrekontuaren likidazioaren ebazpenaren zuzenketaren berri ematea. 5. puntua, 2024ko lehen hiruhilabetekoaren aurrekontuaren exekuzioaren berri ematea. 6. 2024ko lehen hilabetekoaren ordaintzeko batazbesteko epearen berri ematea. 7. puntua, lanpostuen balorazio komitean udalbatzaren ordezkari izango diren zinegotziak izendatzea. Arrasateko udalaren lanpostuen balorazioak mantentzeko sistemak balorazio komite bat osatu beharra aurreikusten du. Horregatik, pertsonen batzordeak honako proposatzen du. Balorazio komiteko kide izendatzea udalbatzarraren izenean urrengo zinegotzi hauek. Titularrak Maider Morraz Azpiazu, Garazi Etxeberria San Miguel, eta ordezkariak Urrenez Urren, Kepa Urteaga Garzia eta Joseba Azpeleta Irizar. Hitzartzerik? Ander, Garai? Batzordean azaldu nagoen moduan, guk hemen abstenitu ingo gara, eta abstenitu ingo gara uste dugulako gero funtzionamendua izango da, baina hor bi titular eta bi ordezko agertzen diez, eta uste dugu pertsonaleko zinegotzia titularren artean egon biko zala, azaldu zan batzordean, ni batzordean esan hauen guretako ikusten dugula pertsonaleko batzorde burua izen da bera titular izango zala, azkenian bi titular daz, bietako bat bera izen biko zala, eta horregaitzik abstenitu itzen gara. Eskerrik asko. Kepa Urteaga. Atzalde ondanoi. Ez naz usatuko, esplika honotzun, baina, jake ateratzen dozu gaian ikustot gai guztiz teknikoa da. Batzorde berdinean alkatea, Garazi Josebatan egon da, ni ordezkotzat jotzea alkatea
beti ere lehendakaritza eukiko lukelako eta preferentzia eukiko lukelako batzorde horretan, horregatik izitatzen da alkatea nire izenaren aurretik. Gero praktikotasunean, noski, nik eramango dut batzordea, esplikau notzun ere bai. Gai guztiz teknikoa da eta ez dakit ze zentzu daukon hona ekortzea, baina esplikatuta gelditzen da. Alkatea da beti gudanon gainetik dagoena eta eskuduntza guztiak daukona udaletxe honetan ez dago zentzurik alkatean ere ordezkoa izatea, teknikoki ere ez. Bozketa pasatzen gara. Proposamenean alde, aurka, abstentzioa, onartua gelditzen da. 10 baiezko eta 9 abstentzio. Hurrengo puntua, 8. Udal bibliotekako ordenantza onartzeko proposamena. Arrasateko udal biblioteka udalaren zerbitzu publiko bat da komunitate osoarentzat jakintza eta kultura sortu eta zabaltzea helburua duena. Bibliotekaren instalazioen eta zerbitzu funtzionamendua erregulatzea Arrasateko udalari dagokio. Behin legeak finkatutako jardunbidea beteta, kultura batzordeak honako proposatzen du. 1. Hasiera batean onartzea udal bibliotekaren ordenantza. 2. Dokumentu hori jendaurrean jartzea 30 egunetan iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialen argitaratzen den egunetik aurrera. Interesdunek bidezkotza jotzen dituzten alegazioak eta iradokizunak egin ditzaten. 3. Jendaurreko erakustaldien erreklamaziorik edo iradokizunik aurkeztu ezean, behin betiko onartutzat joko da. Hitzartzerik, aho batez onartzen da. Hurrengo puntua 9. Alkatearen ebazpenen berri ematea. Eta hurrengo puntua 10. Galderak eta eskaerak. Oso zer? Bukatutzat ematen da osoko bilkura. Barkatu. Astu jat, barkatu. Donibane Loitzunen egondan erailketaren aurrean, Zazpiterritan elkarreratzea egongo da plazan, konbidatzen zaitxuet danok parte hartzera, bere biziko garrantzia daukelako, eta benetan larriak dira danak, baina emakume bat lehio batetik botatzea ez dakizen barren pixutik, Bentset elkarreratzara joateko moluen, konbidatzen zaitxuet danok joatea. Eskerrik asko.